Xavi, dale. Dale, Xavi. Mayo, Xavi. Mayo, sí, bien, parian. Sí. Dale. Vale. ¿Eh? Bai, hori politxe, gutxe. Horretik izatenean, bere parian juteko, ze, nahiz da lantxa ikusi, ondo ikustu ban. Hau ez, moskatzen hazitu da. Ze pantala? Hurrengoa. Bai. Juna jamet, bere ezean, lantxan parian, politxe ikustek eta. Nio, hau politxe bezalde, gura baino. Ez que hau politxe ikustek, ze olatuak ina ikustek ondo, zera. Bai. Ari urrutik uste jukela, ezin da lantxan parian ezin dekun. Vale. Venga. Dale, va. Buena la acá. Vai, barrua.